Esaten zuen bezala, guk ezken nuen inolako zalantzarik izan, Mariano Rajoy agintetik entzeko aurkeztu zen zentzura mozioaren alde egin behar genuenik, higiene demokratikoaren gatik egin genuen, eta badakigu, beraz, e, zerkera postura horretara. Aldi berean, e, kongresuan dara denbora honek erakutsi du, gure herritarren ongizatearekin zerikusia duten bai opoziziotik, zein orain gobernutik aurkezten diren proposamenak onuragarriak direnean berriro diot babesteko inolako arazorik ez daukagula azkenean guk Euskal Herritarren eskubide sozial eta nazionalak defendatzea dugulako ipar eta egiteko nagusia Madrilen. Eta horrela aritu gara e, orain artean eta horrela aritzeko prest gaude ere etorkizunean. Baina horretarako jakin behar da gobernuak zer egin nahi duen. Zentsura mozioan Pedro Sánchezek gobernura iristea lortu zuenetik hilabete hauetan ez du inorrekin hitz egin. Ustez babesa eman behar diotola uste duen alderdiekin ez du hitz Ez baiti guk komunikabideen aurrean hitz egiteari alderdiekin hitz egitea deitzen. Eta beraz, eh, badirudi nola ala babesa lortzea nahi duela egoeraren ardurak horretar eramango gaituelako arnaldok bezala beste zer egin gabe. Baina guk uste dugu elkarrezketatzeko hitz egin egin behar dela aurrez. Eta guk hitz egin egin nahi dugu gobernuarekin. Zergatik hitz egin nahi dugu gobernuarekin, ez dakigulako egia esan zer egin nahi duen gobernutik. Oraindik ez dugu noski presupostoak tentu zaztertzeko denborarik izan, orain txe bertan ari dira oraindik xetasunak ematen eta dokumentua e, gaur bertan iritsiko da kongresura, beraz ez dugu dokumentua ezagutzen, baina dakigunagatik gauza bat behintzat ondori dugu. Arlo sozialean aurre ikusten diren aurrera pausuak motz, oso motz geratzen dira. Eta horrek esan nahi du neurri handi batean, Mariano Rajoyren zazpi urtetako gobernuak ezarritako murrizketen parte handi bat konsolidatu egiten dela eta beraz e, geratu egiten direla aurrekontuetan eta errealitate hori e, oraindik ere etorkizunean mantendu egingo dela. Beraz kontua ez da Rajoy kendu Sánchez jartzeko baizik eta zertarako. Eta ez dakigu zein den bere eredua. Beraz hitz egin nahi dugu jakiteko ea lonfe bertan bera usteko asmori daukan. Ea mozalegea bertan berauzteko asmorik daukan. Ea gaur egun euskal esparru propioa defendatzea galarazten duen lan erreformarekin amaitzeko borondatea baduen ala ez. Ea estepziozko legediarekin bukatu eta gartzela politika aldatzeko borondaterik baduen ala ez. Ea baduen lurralde egiturari buruzko proposamenen bat bere baitan erabakitze eskubide hartuko duena eta horrek ea albidetuko duen herritarrek erabakitzen dutena aintzat hartzea ea benetan pentsionisten bizi iraupena li aurre egingo dion erreformarik egiteko pres dagoen eta benetan sakoneko neurriak hartzeko eh, asmorik da, daukan edo ez. Hori da, ez dakiguna. Ze oso importantea izango da etor daiteken involuzioari eta eskubiari kordon sanitario bat jartzea, baina hori ez da nahikoa. Gobernu batek babesa nahi baldin badu, zertarako nahi duen babes hori ere argitu beharko du. Edo beste modu batetara esan da. Bere posizioak aldatu gabe, besterik gabe, e, babesa nahi duen gobernu honi egiten dizkiogu, egiten diogun galdera. Ea nola bermatuko duen Pedro Sánchezek, Euskal Herritarren eskubide sozial eta nazionalak betetzen direla. Eta bide batez, ze hori ere galdetu izan diogun guztietan, gaur gaurko ez digu erantzun, ea nola errespeta araziko dituen Euskal Instituzioek legitimoki gaur egun hartzen dituzten erabakiak. Eta guzti hori itsegin gabe, ezin e, esango dugu zertarako ari den gobernu augure babesa eskatzen eta zertan gauden guk babesa emateko edo ez. Eta testu inguru honetan gaude gaur gaurkoz. Decía Arnaldo que contribuimos a desalojar a Mariano Rajoy, lo hicimos por higiene democrática, lo volveríamos a hacer si fuera necesario, Y, igualmente, la dinámica que hemos llevado en el Congreso y el Senado en los últimos tiempos ha demostrado que, en todas aquellas cuestiones que, por parte de la oposición, cuando Mariano Rajoy era el presidente, y a posteriori eh, por parte del Gobierno, se han planteado cuestiones que suponían un avance en derechos sociales y que, por tanto, suponían una mejora en el día a día de la ciudadanía, eh, Euskal Herria Bildu no ha tenido ningún problema en apoyar esas propuestas y tampoco tiene ningún problema en hacerlo en el futuro. Ahora bien, contribuimos a ello y lo volveríamos a hacer pero no para quitar a rajoy y poner a sánchez sin saber para qué. por eso demandamos al gobierno diálogo un gobierno por cierto que debe de tener muy claro de dónde le tienen que venir los apoyos pero sin hablar. Con ninguno de esos supuestos apoyos. Es un gobierno que lleva meses sin dialogar con nadie, a no ser que alguien considere diálogo hablar a través de los medios de comunicación. Y este gobierno tiene que entender que, como decía Arnaldo, nadie le va a dar un cheque en blanco y, por tanto, necesitamos hablar con el gobierno para saber para qué quiere contar con nuestros apoyos. Y la verdad es que tenemos muchas incógnitas y muchas preguntas, porque aunque todavía no hemos podido hacer un análisis pormenorizado de los presupuestos que todavía hoy se están conociendo más al detalle y cuyo documento no estará en nuestras manos probablemente hasta mañana, lo poco que sabemos de ellos lo que nos anuncia es avances pírricos en materia social que, en última instancia, vienen a consolidar en gran medida los recortes que aplicó la política del Gobierno de Mariano Rajoy durante sus siete años de mandato. Y eso nos lleva a hacernos muchas preguntas, de las que desconocemos la respuesta a día de hoy. No sabemos si este Gobierno quiere derogar o no la Ley Mordaza, si quiere derogar o no la LONCE, si está dispuesto a hacer cambios profundos y a derogar las reformas laborales que impiden hoy en día un marco de relaciones vasco, si está dispuesto a acabar con las leyes de excepción y cambiar la política penitenciaria, si tiene alguna propuesta de modelo territorial que pase. Porque eh, tenga cabida el derecho a decidir y, por tanto, sea la ciudadanía lo que quiere hacer con su futuro, si realmente va a apostar por garantizar el poder adquisitivo de las personas pensionistas, que entendemos que con las propuestas que a día de hoy hay sobre la mesa no se hace, y podríamos añadir un sinfín de cuestiones que están en la actualidad hoy en día y que están en, nuestras, en nuestro interés y sobre las que el Gobierno no termina de aclararnos qué es lo que quiere hacer. Por eso, si el Gobierno quiere el apoyo, tiene que decirnos para qué lo quiere y tiene que hablar con Euskal Herria Bildu. Tiene que sentarse con Euskal Herria Bildu y tiene que decirnos para qué quiere nuestro apoyo. Y Euskal Herria Bildu, con las prioridades que hemos mencionado, con la lectura que hacemos y teniendo en cuenta, evidentemente, el contexto. en el que se están presentando estos presupuestos actuará en consecuencia pero insisto hace falta hablar y hace falta saber para qué se requiere de nuestro apoyo